Kaixo, Aiora Ganuza naiz, Arianariko sortzailea. Nire tailerrean gaude orain, eta gaur erakutsiko dizuet nola galtzerdi baten zulo bat josi. Normalean galtzerdiak josteko egurrezko arrautz bat erabiltzen dugu, baina birziklapenean murgildutako ariketa bat denez, nik bombilla bat erabiltzen dut arrautzaren ordez. Orduan, bombilla sartuko dugu galtzerdiaren barruan, eta beti galtzerdiari buelta emanda, eta ikusiko dugu hemen zulotxoa duela, ez dakit ikusten den ongi, honek ez du zula handiegirik. Eta horien egingo duguna izango da josi, eskuz josiko dugu. Beltza denez galtzerdia, nik ari beltzarekin enhebratu dut orratza, egingo dudana da, ari bakar bati korapilloa egin, eta hasiko naiz josten. Orduan, egin behar dudan puntada, zuloa nolabait elkartu behar digu. Orain, eginen diot kontrako zentzuan, edo kontrako norabidean. Orain gauza bera. Gazteleraz ditzen zaion zurzir moduko bat egingo diogu. Eta joango gara zuloa ixten. Aria eraman behar dugu modu paraleloan, bata bestearekiko. Horrela pizkanaka, tiratzen badugu aritik, indar egiten diogu eta zuloa ixten da. Orain egingo diogu kontrako norabidean. Ikusiko bagenu geldituko zen sare moduko bat. Bukatu dugunean, korapillo egiteko, puntu batetik sartu, eta sortzen dugu bukle moduko honetan, orratza sartu, pare bat aldiz, korapilloa lortzen dugu. Mozteko, holaxe. Lortu dugu galtzerdiari zuloa kentzea. Ez du zulori ja, eta ez da nabaritzen ere beste aldetik. Ez dago zulorik.